Faktoria. Joseba Txurruka, Ertzaintzaren mendi erreskaten taldeko kidea, egun on deizula, Joseba. Kaixo, egun ondan hoi. Entzun duzu mendietan Italian behintzat geroz eta jende gehiago dabilela eta ondorioz istripuak ere ugaritzen ari direla. Ze hausnarketara egiten dizu honek? Bai, bueno, albistea jakinda daukagu. Gu gure unitatean edo datu horiek urtero Euskal Herrian gehien bat urteten diren erreskateen datuak edo aztertzen ditugu, prebentzio lanetan ibiltzeko ere bai, baina bueno, ez dut uste estrapolatu dezakegula, ez Alpetan, Dolomitetan gertatu daitezken istripu motak eta gu gure eremuan dauzkagunekin. Baina bai, egia da gero eta jende gehiago ibiltzen dela mendietatik, eta kasuistika Albertok esan duenez, mota guztietakoa izan daitekela. Bataz beste ezten bat erreskate egiten dituzue urtean? Bueno, Euskadiko erkidegoan erreskate lanetan mendian ibiltzen gara baigu Ertzaintzaren mendi erreskate unitatea eta baita ere suhiltzaileak edo gurutze gorriko bolondresak eta guk zehatz mehatz Ertzaintzaren mendi erreskate taldea egiten ditugu bataz beste urteetan zehar 200 bat erreskate urtean, baina dira bai erreskateak baita ere galdutako edo desagertutako pertsonen bilaketak, ez? Bai mendietan edo entorno hori ruraletan. Eta neguan ala udan gehiago? Gehien bat udan, argi dago jende gehiago eguraldi ona dagoenean, oporrak dauzenean jende gehiago hurbiltzen dela mendira, eta beraz aukera gehiago, ez? Dauz horlako istripuak edo inzidenteak izatea, baina egia da Euskadi dela mendizalen lur bat, eta urte osoan zehar jendea joaten dela astebururo mendira, gero bebai susak bilatzera doazten jendeak galdu daitezkela edo beste arazoak eduki ditzaketena, mendi bizikletan ibiltzen dianak, urte osoan zehar, baina bai egia da oporre epeetan eta uda eguraldi ona dagoenean jende gehiago hurbiltzen danez, inzidente gehiago ekitzen ditugula. Mendiko erreskateak beti ez dira nahigabeko istripuak izaten, bere buruaz beste egiteko ere aukeratzen du jendea mendia, mendiko amildegiak, horrelakoak ere nahi baino gehiagotan egokitzen altzaizkizue? Bai, zoritzarrez, naiz eta edabideetan halako albisteak ez diren entzuten, ez? Baina bai, supentsa behar dozu guk bai helikopteroarekin, bai todoterrenoekin gu joaten garela lekuetara non ambulantzi bat edo beste emergentzi taldeak heldu ezin diez diren lekuetara. Pentsasazu itsas labarretara edo Nerbion ibaia jaiotzen dan ursaltuan, halako inguruetan, tokatzen zaigu nahi genuken baino gehiagotan joatea. Eta erraza alda zuentzat antzematea istripua izan den ala suizidioa? Bueno, normalean bere buruaz beste egiten dutenek bai familikoei abisuren bat edo beti egoten da edo desagerketa salaketa bat, pertsona bat non daukan psikologikoki arazoak edo antecedenten batzuk, gu belarriak tente jartzen dizkigu eta gutxi gora bera, baien kotxeak edan non agertzen diren inguruan, badakigu gutxi gora bera nora jon dezaketen. Itsaslabarrak aipatu dituzu, eta burura datortzkigu esate baterako flixetan eta itsasgora karrapatuta komeriak esaten dituzten persona horiek, horiei zuei dagokizue ala itsasoko erreskate taldekoei? Pertsonak arkaitzetan baldin badaude, gu joaten gara, menditaldeko joaten gara gehienetan, ez badago argi itsasoak marea igota harrapatu izango dituzten edo ez, joaten gara bai geure lankideak akuatikako sekziokoak eta mendiko taldekoek. Gu helikopteroagaz edo itsaslabarretan soken bidez beraien gana llegatu alizateko, eta lankideek itsasoren bidez, embarkazioaren bidez, kobertura emoteko. Saiatzen gara pertsonak itsasora ez sartzen, arriskua gehitzea izango litzateke erreskate horretara, baina bai, egia da azken bola hontan eta Zumaiako flixarekin gertatzen zaigu San Juan de Gaztelugatzerekin bezala, Juego de Tronos serian agertu ez gero, mundu mailan jakin mina sortu zuen lekuak izan dira eta igerri ditugu egoten direla inzidente askoz gehiago, gainera Zumaiako flixetan oso erraza da azten zara ibiltzen itsasbera dagoenean eta itsasoa gora egiten duenean zure bidea mozten dizu eta jaz dago handik urterarik izaten dira gainera
jende talde lau bost, uda honetan eduki ditugu Zumaian bertan, 6 eta 8 laguneko taldeak erreskatatu behar izatea, helikopteroarekin egin izan dira erreskate horiek, eta bai, nahiko lan ematen ari dira. Helikopteroan inguratzen zarete erreskatatu behar duzuenaren gana, eta zuek nola zintzilikatzen zarete, hori eginda? Bueno, lehenik eta behin, helikopteroak lur hartu albadu pertsona, laguntza behar duen pertsonaren gertu edo ondoan, zelai baten, bai Gorbeiako tontorran nahiko lisua baldin badan leku batean, helikopteroa lur hartzen du, eta guri erresten digu lana, eta lagundu behar dugun pertsonari be bai. Bestela zintzilikatzen digu kabestrante batekin, grua batekin, gudaroagu ernez berezi bat, eta lagundu behar dugun pertsona izan daiteke zauritu larri bat non kamila batean sartu behar dugun, eta igotzerakoan pertsona doa kamila barruan ondo lotuta eta gu berarekin zintzilikatuta, eta gero zauritula arina baldin bada edo ileso baldin bada, adibidez komentatu dugun itsaslabarretan, dauzkagu dispositibo batzu diela pardel handi bat izango balitz bezala, jendeari motxila baten bezala eta hankatartetik pasatuta, horrekin bolatxo bat egiten dugu edo nola esateko pertsonarekin eta gurekin batera eramaten dugu gora. Baina gainerakoan guztiok buruan dugun irudia da oeskarena, ez? Oeska ezin zilikatu eta zauritutako persona igo. Hori nola egiten duzu, Ze pentsatzen dugu operazio delikatua izango dela. Guztiak bezala, baina? Bueno, bai, zenbait erreskat helikopteroak adibidez salvamento maritimon ibiltzen direna kostaldean, egia da daukatela burdinez korrelako saski bat edo lekun baten non sartzen duten pertsona deko segurtasun zierre bat eta pertsona bakarrik igotzen dala erreskat sorosle barik. Gure kasuan gu dauzkagu bi kamila mota ezberdin, dauzela homologatutak helikopteroarekin lan egiteko, pertsona sartzen dugu da kamila ambulantziak daramatzaten antzerako kamila baten bezala, apurtxoa bereziagoa, non pertsona lotuta doan arnez batekin, kamilak inkorporatzen duen arnez batekin, eta gu beti laguntzen dugu pertsona horreri, gure lan plangintzan edo, guk beti laguntzen dugu helikoptera igotzen kamilan doan pertsona bateri. Gerriko puzgarri modukoak ere ikusi ditugu helikoptero operazio hauetan, horiek zer dira eta nola erabiltzen dituzu, Bi helikopteroa dauzkagunez oin funtzionamenduan, bateri itxatzita bere patinetan jartzen zaizkio dispositibo bat, dala itxas inguruan lanak dauzkatenean, da arazo mekanikon bat izatekotan eta helikopteroa uretara jauziko bazan, automatikoki izango zen airbag bat bezala, baina kasu honetan helikopteroa vertikal mantentzea eta flotabilidade bategaz. Mendi taldean ez dugu eramaten, zeren dispositiboiek nahiko pisutsuak dira, eta mendi sorospenetan gero eta pisu gutxiago joan, gero eta potentzia gehiago dauka makinak, eta segurtasun gehiagorekin egin dezakegu 1500 metrotara erreskate operazioa. Entzule batek idatzi digu, erreskatatuen arduragabekeria osagerikoa eta nabaria denean, isunik edo zigorrik ezartzen altzaie, erreskata kobraten altzaie, Frantziar Pirineoetan adibidez, gai honekin oso zorrotz jarri dira. Euskadi erkidegoan 2012 urtetik Eusko Jaurlaritzak esarri zuen erreskate tasa bat edo, erreskate sorospen tasa bat, eta imprudentzia kasu hontan Euskadin ez dira kontutan hartzen kobratzeko garaian edo ez. Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen 2012 urtean zenbait kirol arriskutsuagoak zirela, eta jendea bertoko federakuntzan federatu zedin, esarri zuen zerrenda bat, eskalada, parapentea, 52 kirol arriskutsu, esaten dut kakotzen artean, horrein inguruan bebai debate asko egon litzateke. Erreskatea kirolien praktikatik sortzen baldin bada, bai Eusko Jaurlaritzak fakturatzen duela erreskatea. Suposatzen da jende horrek baldin badago federatuta, federakuntzako seguruak ordainduko lukela erreskate tasa hori. Beste aldetik batetik, Euskalmetek edo Sosdeiatik esartzen dituztenean eguraldiaren inguruko alertak edo alarmak, laranja edo gorria,
izan daiteke euriarengatik, haizearengatik, beroarengatik, elurrarengatik, alarma laranja, alerta laranja edo alarma gorria dausenean esarrita aurreko egunetatik, orduan gertatzen diren erreskate guztietan ere fakturatzen da. Baina dago hori beti lotuta alerta laranja edo alarma gorriarekin. Abisu horiak dausenean, ez. Baina bai, gertatu gutxiagoetan, baina gertatu da noizbait, alerta laranja egotea elurra dalata, eta Gorbeia mendira joan behar izatea bentizka baten, mendizale baten bila. Eta kasu horretan, ez eta izan senderismoa, eta ez egon zerrenda hoien, kirol arriskutsu hoien zerrendan, kasu horretan bai fakturatu egin dela. Esan duzu, zeuena lan arriskutsua dela, zeuen buru arriskuan jartzen duzuela, eskerroneko alda? Bai, oso lan eskerronekoa da. Pentsa behar dozu, mendi erreskate talde batean sartzen garenak alde batetik gustatu behar zaigu, bai kirola egitea, bai mendian ibiltzea, naturan ibiltzea, sartzeko proba batzuk teknikoak eta zehatzak pasatu behar ditugu, eta gero urtean zehar entrenamendu bereziak egiten ditugu gure artean, gure prestakuntza edo mantentzeko. Pentsa behar dozu, gu ibiltzen garela, bai mendian ibiltzen, eskalatu behar dugu, espeleologia egiten dugu, arroietan ibiltzen gara, itxaslabarretatik behar mugitu behar gara, eta horrez gain ez bakarrik ibili baizik eta sokekin, anklajeekin, instalazioak montatu alizateko, ze orain arte hitz egin dugu helikopteroa kriston erraminta hona dela guretzako, alik eta lasterren ailegatzeko eta iaia edozein lekura, baina helikopteroa baldintzatuta dago, bai argira, eguzkiaren argira, eta baita ere lainoa baldin badau, sodeia baldin badaude, haize bortitza baldin badau, helikopteroak ezin du erreskate bat egin ordun. Kaso horietan joan behar gara oinez edo todoterrenuen bidez, eta sokekaz vertikala baldin badira, instalazioa monta seguruak direnak, pertsonari laguntzeko, beraz, bai, ez gara aspertzen. Aste honetan izan alduzu irteerari, Joseba? Egia esateko aste honetan momentuz, astelenean hasi nintzen da, eta eduki dugu nahiko aste lasaia abuztua izateko, eta dagoen eguraldiarekin, komentatzen genuen atzo, geundela, bai hori, lehen esan duela belarriak tente, zeren batzutan egia da, estadistikak esaten digutela, asteburuetan edo oporrepeetan eguraldi honarekin, bai ala bai, erreskate aukiko dugula, ze datuak esaten digute bi egunetan behin baino gehiago urtetan dela erreskate bat, baina aste honetan zorionez, ze inork ez du behar izan gure laguntzaren beharrik. Eta zu, deskuidatu altzara noizbait, inoiz erreskatatu altzaituzte, Begira, niri gertatu zait, esaten duten bezala erderaz eskasarrero kutsio de palo edo. Joan danaz itxin aldera Gorbea aldean, itxinako karstera, usoki batzuekin, aur txikiekin, batxango bat egitera, superlegorreko kobasulora bajatzera, eta konfiantza, esteso de konfiantza bat izateagatik, berbetan joatea, aurrekin jolasetan eta bidezi horra galdu, eta azkenean superlegorrera ailegatu ezin. Eta, klaro, imaginazazu beste gurasoek, zelako orpegia. Joan ziren, suposatzen zara espertu batekin, mendi erreskata sorosle batekin, eta azkenean itxinatik bueltaka aurrekaz, anedotan geratu zen, zen hilaster ikusi nuen eskindo zela leku honetik, buelta behar izatea, eta azkenean topatu genuen. Baina, egia da, jende askotan, edo, zer esaten da, minusbalora edo gutxiesten duela, gutxiesten duela egingo duen bai bilbiari edo ariketaren arriskuak edo ez du prestatzen behar bezala, ez du eraten behar duen materiala edo nahi behar duen ura, eta alako gauzetan askotan gertatzen dira, igual ez istripularria, baina bai sustuak edo incidenteak non gero parte hartu behar dugun. Joseba Txurruka, Ertzaintzaren mendi erreskate taldeko kidea, eskerrik asko zuen lanaren berri mategatik Euskadi Irratian. Zuei.